ber. Entzute zaizu, Maider. Ana, bai, ez da dano gaude. Carmelo eta dana prest dago? Bueno, arratsaldeon eta ongi etorriak eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, zinegotzi karguaren jabetza hartzea Eba Aguin bideburu. Maria, irakurri behar duzu, zin edo hitza ematearen testua hor bertan daukazu negritaz eta letra etzena. Barkatu. Eba, zin egiten duzu edo hitza ematen zure kontzientzia eta ohoreagatik erregeari leial izan da zintzo beteko duzula zinegotzi karguaren obligazioa eta konstituzioa betearaziko duzula estatuaren oinarrizko araua delako? Onartzen dut legeak horrela agintzen duelako, baina argi daukat konpromisoa ez daukadala legearekin, Arraseteko herritarrekin baizik. Nire lehenengo hitzak Igor Urizarentzat dira. Eskerrik asko, Igor. Urte hauetan gure proiektu politikoa eraikitzeko egin duzun lanagatik. Eraikitako bidea erroten saiatuko naiz. Jarraitzeko, Arrasateko herritarrei esatea zuen zerbitzura nagoela. Beraz, edozein proposamen edo salaketa egin nahi baduzuen nirekin kontaktuan jartzeko gonbidapena luzatzen dizuet. Eta bukatzeko nola ez gora borroka feminista. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eba, eta ongi etorria udalaren izenean. Eskerrik asko. Bigarren puntuan, 2020ko abenduaren 17ko bilkurari dagozkion. Norbaitek hitza nahi du? Bai, nik. Bai, Maider, bale, ez dut ikusi eskurik horregatik. Bai, barkatu. Eba, eskerrik asko, Maria. Eba, ongi etorri, ongi etorri gure artera, aspaldi ja lan eginda zaude hemen, nik ez zaitut ezagutzen, baina argi daukat lan ona egingo duzula, eta eskertzen dizut Igorrerekiko egindako edo emandako hitzak, eta eserrez, eskerrik asko. Esker eta uste dut ondo konponduko garela, eta zurekin bat egiten dut gora borroka feminista. Beste norbaitek hitza nahi du? Bueno, orduan, bigarren puntura pasatuko gea, 2020ko abenduaren 17ko bilkurari dagozkion akta irakurri eta onartzea. Aktaren gainean aportaziorik norbaitek badauka? Bai? Ez? Pentsatu zait esku bat ikustia, bale. Orduan akta onartutzat ematen dugu, eta 3. puntuan, proposamena baldintzen agiriak onartzeko Arrasaten herribus zerbitzua kontratatzeko. Arrasaten herribus zerbitzua esleitzeko lehiaketa agindu behar duten administrazio klausula berezien eta teknikoen agiriak aurkeztu dira. Eta agiriaren ezaugarri nagusiak hauek dira. Xedea, linea orokorrak eta zerbitzu bereziak, EPEA, mugi sistemaren mantentzea, 3. linearen sorrera, ibilgailuak, frekuentziak, tarifak, kontratistaren sarrera ekonomikoak eta eskaintzak baloratzeko erabiliko diren irizpideak. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta usuen batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea, Arrasateko udalerrian herribus zerbitzua esleitzea kontratatzeko espedientea. Prozedura irekiaren bitartez, baita ere administrazio klausula berezien eta teknikoen agiria. Horien ezaugarri nagusiak hauek dira. Kontratu mota, zerbitzuak, jardunbide irekia, erabiliz askodetariko adjudikazio irizpideekin. Aurrekontua, 755.467,33 euro, 110ko beza barne. Egiteko epea 5 urte luzapenik gabe. Prezioak berraztertzea ez dagokio. 2. Esleipen jardunbidea irekitzea. Norbaitek hitza nahi du puntu honetan? Bai, Vitoriano? Espera, ahora sí, ahora. Arratsaldeon guztiok, ¿se oye? Yo no puedo oír, baina bai, ez? Bai. Entzuten da, ez?
Venga. Bien. Andamos sin ratón hoy y bueno. Los pliegos cumplen, el contrato de autobús cumple el 31 de mayo de este año. Entonces, se sacan para un periodo de 5 años, como ya han dicho. La novedad que tiene este pliego es de que vamos a incorporar una tercera línea de bus urbano que será con un sentido de que sea más rápida que la línea 1 y 2, con lo cual nos adherimos a la tarifa de la Autoridad de Transporte, a la número 3, que es la más barata, tanto la línea 1 como 2 y la tercera línea, que ahora estamos en la 1, entonces será beneficioso para los ciudadanos. Seguimos manteniendo la MUGI para usar el servicio, es válida, y confiamos que la tercera línea sea del agrado de los ciudadanos. Y así conseguir también con la tercera línea rebajar las frecuencias de bus por las paradas. Ahora están 30-35 minutos, pues conseguir rebajarlos a 15-20 minutos de frecuencia. Sin más, os pido que apoyéis los pliegos y se apruebe. Beste norbaitek hitza nahi du? Maider? Bai, arratsaldeon. Bueno, guri gustatuko litzaiguke zerbitzua publikoa izatea. Ez da hola posible izan, baina bai bat gatoz, hirugarren linea horrekin izango dela zuzenagoa eta apur bat bai errestuko dauela jentiaren autobusaren erabilera eta errestuko duela apur bat hainbeste buelta ez ematea herrian, ez? Galdetu nahi nuke ia salduzpen egongo dan bus geltokiarekin bat datorren bus geltoki hau eta intermodal bezala egongo dan. Eta bai, Vitorianokin bat nator ona dala herriarentzako. Galdetu nahi nuke baita ere, intermodal bezala funtzionatu behar baldin badu, adibidez Donostiero edo Bilboko autobusa hartzen baldin baduzu, herrian hartzen den autobusaren prezioa ez dan ordainduko edo nola funtzionatuko duen. Eskerrik asko, Maider. Beste interbentziorik badago? Eba? Bai, Maiderrek aipatu dauen bezala, municipalizazioaren azterketa eta eztabaida sakona berri zukatu da. Eta honetatik aparte ere tarifak garestiegiak izaten jarraitzen dira. Enpresa pribatuen etekinak gaiesten. Garraio publikoa ekologikoagoa da eta batez ere nagusi migrante, emakume eta gazteek erabiltzen dute. Behar handien dituzten sektoreak. Horregatik beharrezkoa ikusten dugu erabilera sustatzea, baina presio publikoago batzuekin. Eta kontratuen luzeera ere salatzen dugu. Enpresari barra librea ematen bai dio eta udalari eskuak lotu. Mila esker. Beste norbaitek hitza nahi du? Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi. Nik ere batu nahi dut hemen egon diran hitzak eta ongi etorria eman Eba Guineri, ongi etorria berriz ere gurartera eta plazer bat izango da baita, elkarlanean aritzeko aukera izango digulako, hurrengoko urtetan. Beraz, ongi etorria. Eta, egia esan, gaur gorkoz, gainera datorrena batez ere plegoak dira. Ez dakit plegoetan Maiderzuk egiten dituzun galderen erantzunak ja zehaztuta dauden. Bai esan dezakezu dana da, hirugarren linea hori egia da salduzteko gun horretan hortik pasako dela eta emango dana da errestasuna lantzadera gisa erabiltzeko, baina uste dut, esaten dudan moduan, plego momentutan gaude gaurkoz onartzera gatozena. Eta Uin Andrea, zuen eskaeran ingurutan bai esan, pliego hauek, bai ja otsaietik batzordean egon da, bertan badakit gaur dela zure lehenengoko parte hartzera gurartea, baina aurretik zure taldekide izan den Urizar jauna baita egon da, eta aktaetan begira egonez, eta gaur arte behintzat, ez dezute inungo aipamenik esan, badakizuten langilegoaren gaia subrogazioaren bidezkoa dela, 2000 urtetik dagoela gaia horrela jorratuta, eta
egia da bai pleguetan eta gero kontratua ateratzen denean, ongi etorri izango dela baita zure eskaera horiek, kontratazio mailetara eta joateko, eta bertan bermatzeko langilegoaren eskubideak eta baldintzak betetzen direla. Besterik ez, mila esker. Beste norbaitek? Bai, Maider? Mikrofonoa, Maider. Oin bai, barkatu? Bai, ulertzen dut, Anuska, diela bakarrik pleguak, baina gureko nauke jakitzia zuen borondatea dan, alde batetik, langilearen lan baldintzak duinak diren eroez abesten duzuen, euskera maila nahikoa den eroez jendia hartzeko edo ez, eta batez ere jakiteko ia salduzpen doian autobus geltokiaren intermodal horretan prezioa ordaindu beharko da, edo ez, hori garrantzitsua da jakitea. Galdera hori da, besterik ez. Maider, mugirekin, mugirekin gratuitoa da. Mugirekin gratuitoa da. Bai, barkatu, Fuentes jaunak berak agian ni baino informazioa. Vitoriano? Así. Maider, los transbordos este año, a partir de las nuevas tarifas que se van a sacar de Diputación y de la Autoridad del Transporte, sí hemos solicitado que sean gratuitos. El transbordo se entiende en un periodo de tiempo. Claro, si tú vienes y tienes media hora otro autobús, a lo mejor no te cubre, pero que esos 15 minutos por lo menos sí sean gratuitos esos transbordos que haces vienes desde San Sebastián o Vitoria o Bilbao y cojas el urbano. Bai, Maider? Ez, eskerrik asko, Vitoriano, eskerrik asko, ze hori garrantzitsua da herritarrentzat jakitia, ia hola dan edo ez, mila esker. Besterik ez baldin Eba, barkatu. Bai, Anuskari erantzuteko. Nik ez ditut aktak irakurri, baina aurreko legealdian zerbitzu hau municipalizatzeko hausnarketa eskatu nuen, ni neu OZM batzordean, beraz, argiago ez dagoela borondate politikorik. Vale, ya está. Beste norbaitek hitza nahi du? Bai, Kepa? Bai, atzaldeon denori. Anuska, aurreko plenuan berbain ginun berdina da. Sinisten dugu kalitatezko enplegu publiko batetan, nun udal langileak izango diran lanpostu horiek betetzen dituzten, edo goaz enpresa pribatuei zerbitzu publikoak esleitzera. Maiderrek oso ondo esan dau gure ikuspuntua zein dan, beharrezkoa da 3. linea, autobus zerbitzua asko hobetuko du, eta hemen horrela baloratu dugu ere, eta hor dau Vitoriano entzuteko, esateko, ondo baloratzen da 3. linea, baina aurreko plenoko gai berdinera goaz kasu honetan. Publifikatzerako orduan, badakit 2000 urteko gaia dela, baina horrek ez dago esan nahi, 2000 urtetik datorrenez, sekula ez diogun obatu behar sartakin horren eskumutorrai, ez da? Nik uste dut egunen baten esku hartu inbarko dugula zerbitzuak publifikatzeko puntu horrei. Eta aurreko plenuan berdina gertatu zitzaigun akordauko zare, eta nahiko eztabaida politxauki ginen horren arira, bastante argi utziz, zein zen zuen apustua eta zein zen bestiena. Hori da Ebak esan nahi zuena, hori da Maiderrek esan nahi zuena, horrek ez dago esan nahi, ez dugula uste, onuragarria danik 3. linea edo autobus zerbitzua hobetzia herri honetan. Baizik eta lanpostuak, duinak eta publikoak izatearen alde egiten dugula guk. Beste norbaitek, Anuska? Egia esan, Kepa, pentsatzen nuen, agian gai honekin berrez estengo zinatela, eta nik ere diskurso berdina egiten dut gai honen inguruan. Guk, noski baietz, hau ez da
langilegoaren baldintza duinak, nahi du EH Bildu, nahi du guinen taldeak, nahi du gureak eta nahi dugu talde guztiok. Baina nik esaten dudana da, harridura suertatzen zaidana da, gai hau ere 2000 urtekoa da, kasu honetan, EH Bildu baita udaletxe honetan egoten da, eta badiru zen sentsibilizazioa langileak publiko egitarekin, orain udal gobernuan EJ taldeak sozialista dagonean da. Zezuek egon zaretenean, orduan ez da langilego hoiek publiko egin. Dana dela, batzorde ezberdinak egon dira, aktak berriz dinot, berriz irakurri ditut, eta uste dut ere zuk ere irakurriko esan itxuela, eta inoiz, langilegoaren gaiaren inguruan ez dezute ezer esan. Eta nola banekien gai honetan metatuko zinetela irakurri ditut, eta eska hemen daukat, eta daukazute guzti pliego hauek urritik, eta ez dezute ezer esan, eta justo gaur plenoan berriz sentsibilizazionekin etortzen zarate. Ez dakit, pizkat paradosa iruditzen zait, orain gu gaudenean, guri eskatzea zerbait, non zuek egon zaretenean udal gobernuan, zuek horri ez diozuten aurre egin. Vitoriano? Sí, referente a municipalizar un servicio, este de autobús, la verdad que es hoy en día inviable por el costo que tiene mantenimiento de autobuses, compra que habría que hacer de autobuses, porque el contrato de 5 años es porque más o menos consultando con la empresa que los lleva, los autobuses son ahora del ayuntamiento y más o menos en 6 años aguantan bien. Por eso se saca el concurso a 5 años, para que luego será en un futuro, la próxima empresa será la que en otros pliegos serán los que tengan que traer los autobuses nuevos o cambiar de autobuses. Pero hoy en día, yo ya lo he preguntado y es prácticamente inviable. Kepa? Anuska, ideologia gaia da, ez da ezer arrarua. Berriro ere, zuk esan duzu, zuek aurreko plenuan bezala, zuen modeloaren alde egiten duzuela, eta hori esan dut soilik, zuen modeloa privatizazioaren modeloa da, eta bestien modeloa ez gustatu, baizik eta saiatuko ginatekela hori sustatzen, hori egiten, hori gauzatzen. Orduan, guri interesatzen zaiguna eta herriari interesatzen zaiona da gure ustez, publifikatzia zerbitzu horiek, zuen ustetan ez. Orduan, da modelo kontrajarriak dira eta zuen ikuspuntua bat da eta geuria beste bat. Horrek ez dago esan nahi, eta berriro esaten dut, zerbitzuaren kontra gaudenik eta zerbitzuaren hobekuntzaren kontra gaudenik. Baizik eta sekula ez diogula hartu honei, sekula ez dugula hartu gai hau mahai gainean jartzeko, eta agian garaia zala 5 urteko kontratu bat etorrita. Zuek ez dozue SBS esan aktetan ikusiko zu, PNV-ek ez dauela SBS esan OZM-ko bileretan. Ni egon naz bilera bietan, hemen berbaitzen dagoena Vitorianotan egara horregatik esaten duzu. Serioski esaten dut, badaki dela zehazki zer esan den. Baina, bueno, da, modelo kontrajarrien azalpena da hau. Aurreko plenuan izan zan bezala. Ez da kritika soila, da, bueno, desberdina dela. Zuen pentsakera eta guri da, eta zuk esan duzu. Bai, Anduska? Kepa, eta nik berrin dinot, modeloa zuek interesatzen zaizunean ateratzen dezula mahai gainera. Eta zuek egon zaretenean udal gobernu honetan, badirude orduan modeloa, ez zenuketela mahai gainean jartzeko ardura. Eta orain, udal gobernu honetan EJ Alderdi Sozialista dagonean, orain modelotaz hitz egiten ari garena. Hemen gertatzen dena da, eta Vitoriano Fuentesek ere eman ditu beste datu garrantzitsuak gaur-gaurkoz, ez da efizientea, ez da eraginkorra udalaren gain hartzea zerbitzu hori. Eta plegoak mahai gainera ekarri diran bitartean, noski lanketa bat egin dela prebioa, eta ikusi aztertu da, baina ikusi da gaur-gaurkoz ez dela rentablea, ez da, eta guk uste dugu eta zuek baita posteneiz ikustea zerbitzu hau garrantzitsua dela eta azken finean arrasaterrentzako zerbitzu on baten aldeko apustu egingo dugu. Eta berriz dinotzut, plegoetan eta gero kontratazioa ateratzen dugunean,
guazen hor guztion artean, eta hanbeste arduratzen bat zaizua, berriz, gonbidatzen zaituzte kontratazio mailetara etortzea, eta bertan bermatu daigun, langilegoaren kondizioak ona izan daitezen. Esker. Bueno, bozkatzera... Ez. Maider, barkatu. Bai, entzute jat? Bai, eske gauza da igual, Anuska, etzarela konturatu, efektibamente, gu gobernuan egon garenean, zerbitzuak publifikatzeko azterketak egin direla, ez publifikatzeko bai garbiteria, bai herribusa, bai beste asko. Osea, ez da oin momentu baten txisteratik ataratzen dugula publifikatzea zuek gaia bat ataratzen duzuen nien. Ez guk azterketa hau bere momentuan gu gobernuan gingo zenean egin genuen, ez zerbitzu batekin, bai bat eta bestearekin ere, bai. Ze gure filosofia hori da. Zerbitzuak publifikatzea. Besteak beste, bertan lan egiten duten langileen baldintzak duinak izan daitezen. Horrek ez du esan nahi, ez garela posten 3. linea bat aterako danik. Baina udal honetako historia ez da azkenengo 4-6 urtetakoa. Da nahiko atzerago. Eta hemen pantalla honetan gauzen batzuk, aspaldi dakigu hemen azterketak eginda dauzela, logikoki batzuetan zerbitzu publikoak bertakoak egitea defizitarioak diela, baina merezi du, ero ez du merezi herritarraren alde. Norbait gehiago? Orain bai bozkatzera pasatuko gea? Ana, bozkatzera pasatuko gea. Eba Win, Aurka. Ibona Rupe, Alde. Itxaro Artola, Abstenitu egiten naiz. Amaia Zeciaga, Bai. Gaizka Eraña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Bai, alde. Joseba Espeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Tienes que poner el micro. Vale. Bai, Ander Garay, Bai. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Maider Morras, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Maitane, Bai. Aritz Murua, Bai. Fernando Quina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Bai. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiesko, 8 abstentzio eta esesko bat. Beraz onartua gelditzen da. 4. puntuan, aporen egokitzapena hirigintza araudiaren 4. artikuluaren arabera. Udal plenoak 2016ko martxoaren 22an erabaki zuen behin betiko onartzea APO Arrasateko hiri antolamenduaren plan orokorra. APOren 4. artikuluak besteaz beste urrengoa jasotzen du. Udalak 4 urtean behin berrikutsiko du plan orokor honen edukiaren jarduera programa. Kontuan izan da 4 urte igaro direla, behin betiko onespenetik, APOk eskatutako egokitzapenak burutzeko dokumentua idatzi da. Horiek horrela hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako proposatzen du. 1. Hasiera batean onartzea APO Arrasateko hiri antolamenduaren plan orokorraren egokitzapen dokumentoa, 4. artikuluaren arabera idatzi dena.
Dokumentu horrek alde batetik jarduketa programa berria datozen 8 urteetarako jasotzen du, eta bestetik ponderazio koefizienteak, bai erabilera nagusiaren arabera, bai kokapena kontuan izan da. 2. Dokumentu hori jandaurrean erakustea 30 egunean iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen duten egunetik hasita, alegazioak eta iradokizunak jasotzeko. Jendaurreko erakustaldian erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko da aporen egokitzapen dokumentua. Interbentzioak? Bai, Eba? Bai, apoari dagokionez, bai aurreko oinarrizko dokumentuak eta baita erreforma berri honek Arrasateko arazo sozial larrienetako bati kale egiten dio. Etxebizitza duin batera heltzeko eskubidea. Bereziki gazteei eraginez prekaritatean murgiltzen ari den sektorea. Beraz, aurka bozkatuko du. Beste norbaitek izan nahi du? Bozketara pasatuko gea, Ana? Eba Buin? Aurka. Ibon Arrupe? Alde. Itxaro Artola? Abstentzioa. Amaia Zeziaga? Bai. Gaizka Araña? Abstentzioa. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Ezpeleta? Abstentzioa. Victoriano Fuentes? Alde. Micro. Sí. Ander Garay? Bai. Nerea Hernández? Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta? Alde. Maider Morraz? Abstentzioa. Maitane Muñoz? Alde. Aritz Murua? Alde. Fernando Kina? Abstentzioa. Joana Sánchez? Alde. Edurne Unamuno? Bai. Eugenio Uribarren? Alde. Kepa Urteaga? Abstentzioa. Aitor Zubiaga? Abstentzioa. Mario Barretxena? Alde. Amari Baiezko, 8 abstentzio eta esesko bat. Onartu da gelditzen da, 5. puntuan, Fundiziones Gelma S.A. 2006ko urriaren 6an hitzartutakoaren arabera eratutako hipoteka ezezteko onarpena eskatzea. Fundiziones Gelma S.A. enpresak idatzi bat aurkeztu du eta eskatu du 2016ko abenduaren 18an egindako 4.500.000 euroko hipoteka suntziaraztea. Hipoteka hori udalaren alde egin zen, enpresak herrian gutxienez 2020ko uztailaren 1 arte jarraitzeko hartu zuen konpromisoa bermatzeko. Hipoteka egin zenean hau jaso zen. Hipoteka hau baliorik gabe geratuko da 2020ko urriaren 1an eta Fundiziones Gelma enpresak egun horretara iritsi eta Arrasateko udalak ez duenez eskatu legezko eran ejekutatzeko behar diren jarduketak egin ahal izango ditu hipoteka hori suntziarazteko. Udalak ez du eskatu hipoteka hori ejekutatzea. Beraz, aurreko ataletan azaldutako oinarritzat hartuta, bidezkoa da udalak hipoteka hori suntziarazi dadin onartzea. Horiek horrela, hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordea honako proposatzen dau. 1. Egindako hipoteka suntziarazi dadin onartzea, 2006ko abenduaren 18an emana, Fundiziones Gelma enpresak Arrasateko udalaren alde, Bergarako jabetzaren erregistroak suntziaraztea inskribatu dezan. 2. Almena ematea alkate udalburuari edo legez ordezkatzen duen alkate ordeari hala badagokio, erabakitakoa betetzeko beharrezkoak diren tramiteak edo gestioak egin ditzan. Norbaitek izan nahi du puntu honetan? Bai? Maider? Ez, barkatu. Orduan onartutzat ematen dugu eta 6. puntura pasatzen gara. 6. puntuan, Mirabaies Bolinete bidearen inguruan, Maria Arantzazu Okina Akizu Olano Andreak sustatutako 349/2020 hitzesko judizioan agertzeko erabakiaren berri eman eta berrestea.
Hitzezko judizioko eskari bat aurkeztu da Arrasateko udalaren aurka, Mirabaiez Bolinete bideari buruz. Korporazio honek obligazioa du legezko egintzak erabiltzeko bere ondasunak eta eskubideak defendatze aldera. Urgentziazkoa izan ez gero, alkateari dagokio egintza judizialak eta administratiboak erabiltzea osoko bilkuraren eskumenei buruz, eta horren berri eman behar dio osoko bilkurari egiten duen lehen bilkuran berretzi desan. Aurreko ahalmenaren arabera, alkatearen dekretu bidez, erabaki da udala agertzea 339/2020 hitzezko judizioaren prozeduran. Horiek horrela, hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, osoko bilkura jakinaren gainean jartzea goian aipatutako goraberaz. Bigarrena, berrestea N21/1 alkatearen dekretua 2021ko urtarrilaren 5. Interbentziorik puntu honetan, ez? Orduan onartua gelditzen da, eta 7. puntua, udalatxeko bira izeneko ibilbidearen zati baten inguruan, Uribarri auzoan kokatutako Isasi Gain Goikoaren etxetik doana, Roberto Telleria Jorge jaunak sustatutako 291/2020 hitzezko judizioan agertzeko erabakiaren berri eman eta berrestea. Hitzezko judizioko eskari bat aurkeztu da Arrasateko udalaren aurka. Isasi Gain Goikoa etxetik pasatzean udaletxeko bira izeneko ibilbidearen zati bati buruz. Korporazio honek obligazioa du legezko egintzak erabiltzeko bere ondasunak eta eskubideak defendatze aldera. Urgentziazkoa izan ez gero, alkateari dagokio egintza judizialak eta administratiboak erabiltzea osoko bilkuraren eskumenei buruz. Eta horren berri eman behar dio osoko bilkurari egiten duen lehen bilkuran berretsi desan. Aurreko ahalmenaren arabera, alkatearen dekretu bidez, ebatzi da udala agertzea 291/2020 hitzezko judizioaren prozeduran. Horiek horrela, hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, osoko bilkura jakinaren gainean jartzea goian aipatutako goraberez. Eta bigarrena, berrestea N21/25 alkatearen dekretua, 2021ko urtarrilaren 13. Interbentzioak, orduan onartutzat ematen dugu ere 7. puntua, 8. puntua, Biteri kale egokitzeko proiektu teknikoa, jendaurreko epealdian jasotako alegazioei erantzuna ematea, eta proiektua behin betiko ontzat ematea, eta baita horrek erasandako ondasun eta eskubideen zerrenda ere, hau desjabetzapen eraginetarako. Tokiko gobernu batzarrak 2020ko urriaren 22an egindako bilkuran besteak beste erabaki hau hartu zuen. Biteri kalea egokitzeko proiektua hasieran onartzea eta proiekturi jendaurrean jartzea. Hasiera ematea proiektuak eragindako ondasunak nahita ez desjabetzeko espedienteari eta hasiera batean onartzea proiektuak eragindako ondasunen eta eskubideen zerrenda. Nahita ez desjabetzeari buruzko legearen 18. artikularen arabera jendaurrean jartzea eta interestun bakoitzari jakinaraztea. Adierazitako entzunaldi eta jendaurreko informazioko tramiteak egin dira eta idatzi bi jaso dira. Jasotako alegazioei buruz txostena egin dute udal zerbitzu teknikoak. Txosten hori irakurrita ezetzi egin behar dira aurkeztutako alegazioak. Horiek horrela, hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako proposatzen du. Lelena, aurkeztutako alegazioa ezeztea, udal zerbitzu teknikoek 2020 urtarrilaren 22an egindako txostenean azaldutakoan oinarrituta. Erabaki honen jakinarazpen individualean bidaltzen zaio alegazioaren egileari txostena arrazoitze gisa. Bigarrena, behin betiko onartzea Biteri kalea egokitzeko proiektua. Proiektua onartzeak berarekin dakar nahitaezko desjabetzaren ondorietarako onura publikoko deklarazioa eta baita ere proiektuaren eraginpeko ondasunak eta eskubideak okupatzeko beharra. Hirugarrena, behin betiko onartzea ondasunen eta eskubideen zerrenda zehatza eta banakakoa. Okupatu behar direnak proiektu hori ejekutatzeko. Laugarrena, aplikatzea banakako transakzio prozedura. Gonbidatzea ondasunen eta eskubideen titularrak 15 eguneko epean, erabakia jakinarazten den egunetik aurrera, presio bat proposatu dezaten, elkarrekin ados jarrita erosteko. Indarrean dagoen legerian ezarrita dauden balorazio irizpideak erabilita. 5. Presako deklaratzea, udalak okupatzea ondasunak eta eskubideak, nahita ez desjabetzeko, beharrezkoak baitira Biteri kalea egokitzeko proiektuan jasota dagoen jarduna ejekutatzeko.
6. Ahalmena ematea alkate udalburuari edo legez ordezkatzen duen alkate ordeari behar diren jardunak egiteko. Jabetza kentzeko espediente honen eraginez, ondasunen eta eskabideen balio justua zehazteko fasearen tramitazioan. Puntu honetan interbentzioak? Bai? Maider, bai? Bai, bueno, puntu honetan, bueno, apur bat azaldu nahi gauena da bat ez gatuzela Eko Bulebarra proiektuarekin eta desjabetzapen honek zuzenean daukala eragina proiektu horretan. Esan jaku aurkeztu dugunean edo aurkeztu ez horretan bateragarriak direla gure proiektua laubidekoa eta Eko Bulebarrarena, berez bus geltokia printzipioz gainera salduzpen doa, orduan ez dugu apur bat ulertzen zergaitik egon behar dan desjabetzapen bat herriko ostalari batei, ez? Gainetik oso neurri gogorra da. Udalak egin dezakeen neurri gogorrenetarikoa, hau da, bakoitzaren jabetza kentzearena, eta esaten jaku bateragarria dela, baina bere horretan Eko Bulebarraren faseak aurrera jarraitzen dute bata bestearen jarraian, ez? Orduan, galdetu nahi genuke berez desjabetzapen hau ematen baldin bada, Garibaien egongo diren busak, karo, desjabetzapen hau egiten da, hotelean, busak bertan giratzeko, ez? Hori da ulertu duguna batzordean, ez? Orduan, bira hori emateko derrigorrezkoa danez autobusak Garibaitik irtetzea, galdetu nahi genuke, ia berez ondion ere mantentzen dan autobusak Garibai geltokian egotia. Hau da, berez autobusak Garibai geltokian hartu behar dira etorkizunean eta horregaitik hotelari desjabetu behar zaio eskina hori giratzeko, edo zertara dator puntu hau, ez? Bateragarriak baldin badira, zergaitik hemen gauzen guztiok ez gara jartzen baloratzera, ia Eko Bulebarra den proiektu hori momentu honetan herriaren beharrei erantzuten dion, edo benetan antzinako hirigintza modelo baten egokituta dauen eta gauzak zentzuakin egin lehizken. Seguri, udaletxean barruan esaten jaku baietz bateragarriak direla eta zentzuarekin jokatzeko txansea badauela edo zentzuarekin jokatzeko aukera badauela, baina gero plenoetara etortzen garenean Eko Bulebarraren pausoak bat, 2, 3, 4 danak jarraitzen ari di, ez? Eta hau, dala desjabetzapenarena gogorrenetarikoa aurrera doa. Orduan honen aurrean, ez gauz bat ere alde. Bai, Anuska? Bueno, Morraz Andrea barkatu, baina uste pizka gauzak nahazten ari zarela. Gauza bada proiektu Eko Bulebarra eta guk esaten dagunean, udal gobernu honek esaten dagunean, zuekin kompatible izan daitekela azken 2 hilabetetan zuek aurkeztu dezuten proiektu ideia batekin, eta beste gauza bada gaur oraintxe puntu honetan ekartzen duguna. Egia da puntu honetan dagoela desjabetza bat, eta da Eko Bulebar proiektu guzti honen atal batena. Hau da, atal batena non ez da autobusen, da bidegorriantzako. Hor, ondo jakingo dezuten bezala, proiektu hau, bai gogorazi nahi dizuet, ze badirudi proiektu obrak orain hasi diezela nik ulertzen dute, obrak zenan hasi diezen oin, orain dano konturatzen gara handalio, Eko Bulebarran obra, baina guk, daroiagu lanketa honetan 2018-tik. 2018ko otsailean hasi ginen proiektua lantzen. 2018ko otsailaren 26an proiektua lehiaketara atara zan. Maiatzean bidein enpresari adjudikatu zitzaion. Gero, uztailan 2019an bideinek egindako proposamena onartu zan. 2020ko apirilean obrak egiteko lehiaketa publikoa. Hau da, esan idotena da guzti honekin, hau da, Eko Bulebar proiektu osoak izan duela, hau da, lanketa profesional bat. Hor, bidein ingenieritzak atara du ondo eta
egingarria den proiektu bat jarri du beti mahai gainean azkenengo urtetan, 2 urtetan. Guztionekin esan nahi dutena da, hau da, guztiok izan dugu proiektuaren undinorakoak nola zoazten ikusteko, aztertzeko eta komentatzeko. Egia da, Bilduko jaun Andreok, Maider, azkenengo 2 hilabetetan zuek atara dezutela batez ere autobusen inguruko ideia ezberdin horiek, eta guk esan duguna da, horrekin bateragarria izan daitela ekobuleberreko proiektua, bai noski, zergaitik. Guk ere kontziente garelako Arrasatek autobus geltoki duin bat behar duela. Gaur-gaurkoz, proiektu honetan hasiera batetan Garibai kalean hau ikusten da, eta egia da, obrak dirauen bitartean, salduzpera joateko aukera bat daukera dagoela hor mahai gainean, eta zuek ekarri dezuten, zuen aurkezpen horietan ekarri dezutena da, ideia batzuk gaur-gaurkoz, Morras Andrea, egingarriak ez direnak, zeren zuek ere badakizute horretarako APA aldatu behar dela, eta gaur-gaurkoz, eta zuekin bat egiten dugu, beharrezkoa dela Arrasaten gune garrantzitsu eta arrasatearrentzat ondo dagoen leku batetan bus geltoki bat egotea. Baina, Morras Andrea, zuek ere mahai gainean jarri dezuten aukera horiek gaur-gaurkoz ez dira egingarriak, ez dira. Guk esaten duguna da, bateragarriak dira etorkizun batetara, bai. Goazen egiten lehenengo ekubulerreko proiektua, non bidegorri sareari ematen diogun amaiera Arrasaten, non baita gogoratu nahi dizuet, uste dut baita EH Bildu betik izan dela Arrasaten bidegorriaren aldekoa, eta gaur daukagun mahai gainean desjabetza horrek dauka hor zati batetan, egia da, hotelaren aurrekaren zati bat kentzan dela, hortik bidegorria joan dadin. Non lehenago azterketa bat egindan, aukera ezberdinak begiratu diran eta ikusi da, hori zala interes orokorrerako aukerarik hoberena. Aukerarik hoberena. Eta hori da esan edurana, hori da daukaguna mahai gainean. Bestetik ez, mila esker. Aitor edo Maider? Maider? Vale. Bai, zute jat. Guk ez dugu ekarri aukera hau edo proiektu hau oin dala 2 hilabete, Guk proiektu hau orain dela 2 urte hauteskundeetara aurkeztu ginenean oso argi esan genuen Arrasatek bus geltoki duin baten beharra zeukela. Eta horrekin batera, gune batzuk nun oinezkoak zabalki ibiltzeko aukera genuen eta bidegorriak. Salduzperen aukeraketa hori izan da in extremis, hori ez dugu jakin proiektua martxan jarri den arte. Uste dut proiektu honetan improvisazioa izan dela, baina improvisazioa galanta zuen modus operandia. Noski, esan dozula, legalki egin dela, faseak egin diela, pasau dela irigintzatik, egon dela alegazio, ez dakit, bai, hori guztia, bai. Baina herritarrekin egon zaria? Galdetu dotzazue benetan afektatuak dien herritarrei gustoko daukien proiektu hau edo ez? Ze guk jaso dugun feedbacka da, ez dutela jakin zer egin behar dan, bez? Eta gaur egun be, jendeari galdetzen dotzazu egunean zer daneko bulebarra ez daki erantzuten zer dan. Ez daki erantzuten. Eta gainera, geixo esango txut, guk batzordean jaso dugun informazioa, ez da izan gero herritarrari pasatu zaiona, eta gainera aldaketak egon dira, eta gero modifikazioak, eta egingo ditugu hau, baina gero egongo hau, eta gero egingo hau, eta oso konkrezio gutxiko proiektua izan da. Eta, noski orain egingarria ez dala. Zergaitik? Salduta dukotzuelako proiektu guztia. Baina salduta aurrekontuan eskatu behar izan duzuela kredito bat proiektu hau egiteko. Noski ez dala egingarria, ez dozuelako pentsatu zer dan, zentzuzkoa dan,
edo hemendik eta 21. mendean dauen hirigintzaren inguruan egindako proiektu bat ez dozuelako pentsau. Aurrera bota dozuelako, zueneko bulebarrarekin, eta bakarrik, guk jaso dugun informazioarekin, bakarrik egin nahi zenutena zan, bidegorri bat sartu Garibaien. Eta punto. Eta Garibaien, orain autobusak dauzen tokian, Loramendiraino guk jaso dugun informazioagatik autobusak sartu. Eta Roneo biribil bat bihurtu autobusena. Eta hori da jaso dugun informazioa, eta hori da egia. Gero herriari nahi dozuena esan, baina hori da guk jaso dugun informazioa batzordeetan. Egingarria ez dala? Bueno, zue jakingo dozue, gobernuan zase. Ni badakit, posible da proiektuak aldatzea, posible da. Beste gauza bada, borondatea egotea edo ez. Eta orain nahi duzuena da, alde batetik egin, zuek nahi duzuen proiektua, ekobulebarrarena, eta gero ikusiko dugu, nola jendeak erantzuten duen, improvisazioa. Improvisazioa, inolako zehaztasunik gabeko etorkizuna, ez daukagu argi zer nahi dugun, bidegorrien alde gaude. Benetan. 6 urte daroia zue zatitxuak egiten. Eta Aitorrei emungo zatitza. Horraino. Aitor? Ez, bakarrik puntua izan txiki batean, Anuskak esan dago nahi. Ni batzordian honen kontura, busgeltokien debatia sortu dela eta puntua agertu zanien, teknikari buruari galdetu notzan, hau desjabetzia, momentu bat esan, da esan zauen, berez, gure dala mantendu prozedura judiziala, naiz eta pentsau, aukera bat izan, bertan bera gelditzuko dan. Eurokin berbaina dauela, jakin ja, autobus geltoki horren debate horrek baldintzatu aldauela neurri baten, orduen gure esan. Bidegorria fango da, baina hori da, hola ulertuta dau, autobusa pasau bidelako hor, eta bidalako leku autobus, bidegorri eta danerako, eta espaloia eta abar. Autobusen geltokian debate hori fruituak emuten badau, eta Garibaitik ataraten bada, eta beste nun baitxe kokatu, salduzpen behin-behineko hori luzatu eta hori bertan bera geldiketako aukera da. Hola ulertuta dau, eta galdetuta. Hori puntualizazio hori. Bai, bakarrik, esatea Morras Andrea, esan dizuedan bezala, 2019ko uztailaren 19 bideinek egindako proposamenakin aurrera jarritu dugu, eta esaten duzutenean, eta herritarrek entzun dituzue, bai noski baiet, zekusi Grupo San Juanekoekin sortu duzan debateakin, hor, zati bat, ekobulebarren zati bat, orzoana, interbentzio bat, geratu da. Egon gara behin eta berriz Grupo San Juaneko jendeakin hitz egiten, eta beraiek erabaki dute, arrazoi ezberdinen gatik, momentu honetan ekobulebarrean aurreikusita zegoen proiektu zati bat hori ez egitea. Eta gero baita ere, badakigu, proiektuak dakarren beste leku batzuetatik, jende batzuk arazoak ikusten dituztena, autobus kotxe asko pasatzen direla, eta jendearekin hitz egiten gaude, bai, une hori hitz egiten gaude, baina improvisazioa ez, proiektu hau daukagu mahai gainean duela 2 urtetik, eta zuk esaten duzuna da, bagiar herritar asko ez direla ondo enteratu, ez degula ondo ulertu. Bagian hor, bai egin behar dugu lanketa bat, eta egin beharko duguna da, gauzak behin eta berriz azaldu, behin eta berriz esplikatu, eta behin eta berriz irakustarazi guk bai gainean daukagun proiektuak gaur-gaurkoz, uste duguna dela proiektu hoberena, eta hori da gaur-gaurkoz. Eta etorkizun batetan, noski baietz berriz dinot, eta espero dut horretan lanketa mankomun bat egiteko gai izango garela, ikus daigun, arrasatek, nun izan dezakeen bus geltoki duin bat, eta orduan, hori izango da, 2. proiektu bat, baina gaur-gaurkoz, ekobulebarraren proiektua da, 2019an genukan proiektua, kenduta, Grupo San Juanen izan dugun, beraiek eskatutako zati hori kenduta. Hori izan da. Mila esker. Beste interbentziorik? Nik aspaldi.
Ni interbentzioa askatuta neugen beste guztiak interbenitu, baina lehenago eta gauza batzuk esan dira. Baina Anuska gauzatxo bat esan bihotzut. Laubide proiektua ez da autobus geltoki baten proiektua. Ez dakit ikusi duzun, irakurri duzun edo informatu zaren zein dan EH Bilduk aurkeztu duen proiektua, baina askoz ere zabalagoa, askoz ere kompletoagoa da, zuk egin dozun laburpentxo hori baino. Egingarria ez dela APO modifikatu behar dalako, ze gabiltza gaur egiten, puntu honetan? APOren modifikazio bat, ez? Baldin bana oso oker. Ez? Begira itxoin, puntuaren irakurketara pasatzen baldin bagara, barkatu... Gaurkoa, itxoin, ez topatzen gaurkoa. Ontxe irakurtzen gabiltzan... Dira egokitzapenak. Hori da, APOaren egokitzapen bat. Orduan, APOa modifikatzen ari gare, ez da? Ez, egokitzapena ez da modifikazioa, barkatu. A ber, semantika kontuetan hasi behar baldin bazare, perfecto, PL laudako baten batek argituko dizkigu hemen hitzen esanaiak zuk adierazi nahi duzun moduan. Baina berriro esate hotzut, egingarria dena da. Eta modifikazioak egiteko aukera daude. Behar dana borondatea da. Eta egia esaten baldin baduzue, borondatea ez daukezue bestien gauzak entzuteko. Daukezue borondatea bestiok zuen planetara, plan guzti horietara batzea, hori da zuen borondatea noski baietz. Danona izango zan, ez? Ni arrazoi dauket eta nerekin baldin bazatoz danak posikaz. Ez. A ber, gure proiektua aurkeztun dugu alternatiba bat dalako. Zuen proiektuaren alternatiba bat. Eta ontxe bertan esan dozuna, izan da, ekobulebarra bidegorri sarea konpletatzea datorrela. Barkatu, baina ez da hori. Askoz ere gehiago da, nik ulertzen dudanez. Eta aldaketak askoz ere gehiago esan nahi dute. Zuek planteatzen dituzuen aldaketa horiek. Eta zuena ez da bakarrik bidegorri sarearena eta gurea ez da bakarrik autobus geltoki bat. Esan, ez zuela entzun nahi bestiok esan nahi duguna edo guri esaten digutena beste herritar batzu, porque gu bakarrik ez dugu guri esaten, gu herritarrak bebe entzuten ditugu ez zarete bakarrak. Imaginatzen dut, soeko kideak bebe entzungo dituztela eta alduguko kideak bebe entzungo dutela herritarrak esate dutenak, ez zeate bakarrak, hemen herritarrekin danak dauko harremana. Bueno, gu behintzat hemen bizi gare, beste batzuk ez dakit zure esanen arira, batzuk hemen bizi gara eta beste batzuk ez. Orduen, kontutan euki mesedez, eta errespetu pizkatxo bat lanketa egin duen jendeari eta proiektua egin duen jendeari, ez da autobus geltoki bat, da proiektu oso bat, osotasunean eta herri osorako, bai, trafikoarekin zerikusia dokona, bidegorri sarearekin zerikusia daukona, autobus sarearekin zerikusia daukona, eta autobus geltokiarekin ere zerikusia daukona. Erresa da gutxiestea besteak egiten duen lana, baina agian kompleto egin barko zinuke zure ikuspuntua. Eskerrik asko. Bai, Anuska. Ez, dinau lehenau. Barkatu, Maider. Bueno, nik uste dut Grupo San Juanean itxido zuela dauen bezala bi arrazoi gaitik. Bat, nahi zenuten arkua butatzia pentsaurik arkua udalaren jabetza zala, eta etzan, eta beste arrazoi oso indartsu bat, eta nik bak natorrena, dala feminismoaren aldetik eta puntu ilun bat zalako berau botatzia oso garrantzitsua zala feminismoaren zat, ez da? Benetan importantia zan botatzia arko hori eta puntu ilunak argitzia Grupo San Juanen, ez? Horrek ziren zuen bi argudioak. Zergaitik ez dan bota, bat, ez dalako udalaren jabetza, eta bigarren arrazoia, geratu dalako oso argi falazia bat izan zala. Hori Grupo San Juanen ez dotazue entzun eta atzera botazarie.
Grupo San Juanari arrazoia emun behar izan dotazue Juan Sarielako arrazoi barik arko hori botatzera. Eta gero injozue benetako medioetan, benetako, bueno, ez dut hitza esan nahi. Hori alde batetik. Arrasateko herritarrak kreditu bat eskatu dugu, ia 3 milioitakoa, ekobulebarra egiteko. Ez esan ezetz. Ere hori da saldu dozuena prentzan. Ez sari kapasak izan gurekin jartzeko, begiratzeko ia, etorkizunera begira, gure herrirako egokixena dana, hirigintza arlotik gai horretan. Besteak beste, ez talako onargarrisa Garibai etorbidean egotia ez dakit zenbat autobus. Ez dakit autobus erabiltzaileak sarien edo ez. Baina pertsonalki ni bai. Eta badakit zenbat autobus egoten dien geldirik alderik alde kale horretan. Orduan, kepak esaten dauen bezala, gure proiektua ez da autobus geltoki bat egitea hemen edoan. Da proiektzio bat, etorkizunera begira, zentzuz egina alde guztietatik. Orduan, uste dugu, eta bere garaian bebai esan genizuen, momentua dela danok batera ikusteko ia nola erabili behar dan hainbeste diru. Baina zuek, horretan, baietz esaten duzue, baina gero, holako gauzak pasetan die plenotik. Desjabetzapenak, ez esan dala bidegorria, ze ez da bidegorria. Zetik, Aitorreko ondo esan duen bezala batzordean oso argi esan zeniguten, autobusak jirua emuteko hotelean, derrigorrezkoa zala, bertan desjabetzapena egitea. Orduan, hori etorriko da orain, gero etorriko da beste bat, eta gero etorriko da beste bat, eta azkenean eko bulebar hori egingo duzue. Baina bixen bitxartian, salduko duzue beste gauza bat. Eta horra arte, baina azkenean herria sorpetu egin da. Sorpetu da, 19. mendeko obra baterako. Bai, Anuska? Morraz Andrea, ez da inungo dirurik eskatu obra hori itzeko. Hori ez da horrela. Gu daukagu aurreikuspen bat, udaletxe honetan dauden sarrerakin eta egon daitezkeen gastuakin eta esaten duguna da, guztiari aurre egiteko zorpetzera jo behar daukagula. Baina ez da, eta zergatik esaten duzu, bulebarra igual izalik zerbitzua betetzeko, hau da ez da, gauzak ez dira horrela, daukagu proiektu ezberdinak eta proiektu hau daukagu, mai gainean berriz dinot, 2018-tik, urteak daramakigu gai hau lantzen batzordetan. Inoiz ez dezute, gai honen inguruan ez dezute, inungo lanketarik egin. Ikusi, gogaratu nahi dizuet gauza bat. Elkarrekin Arrasatek, bai egin zuen bere garaian, adjudikatu gabe zegonean errekurtso batzuk aurkeztu zuten. EH Bilduk inoiz ez du ez errezan proiektu honen gainean. Proiektu hau egonda mai gainean duela oinala 3 urte zinela proiektu hau lantzen. 3 urte, Morraz Andrea. Eta zuek atara dezuten proiektu osotasunean ez ditut besteen proiektuak gutxitzen, ez ditut gutxitzen, baina zuek atara dezuten proiektua mai gainera, esaten dudan bakarra da, gaur-gaurkoz teknikoki ez direla egingarriak. Ez direla, ez da, eta etorkizun batetan gauzak barkatu orainago hitz egiten. Eta momentu batzuetan, autobus geltokiaren inguruan, gauza batzuk bai ikusten ditugu bateragarriak. Goazen, bateragarriak ikusten ditugun gauzak, amankomunean ditugun gauzak aldelan egiten, eta bitartean esaten dizuetan bezala, esan zatezte, serioak, Jan Andreo, eta 2 urte azkengo 2 urte hauetan proposamenak egin itzazuen batzordeetan, egin zuen proposamenak batzordeetan, gaur honek hartzen dezute gaiak, azkengo 2 hilabetetan egiten dira zuen proposamena, zuen proiektu proposamena hau, eta berrez esaten dizuet, Jan Andreo, ez da egingarria. Ez da egingarria, gaurkoz ez da egingarria, eta gaurkoz ekobulebarra bai da egingarria. Eta besta ez da, nik ez dezan Urteaga jauna udala bakarrik bidegorri sarea egiteko. Noski baietzeko bulebarra dela askoz ere proiektu garrantzitsuago bat, eta uste dugu lehen esan dudan bezala,
dala proiektu on bat arrasatear guztientzat. Arrasatear guztientzat proiektu on bat dala. Ni esker. Ander, azkenean hitza nahi duzu, edo ez? Aklaratzeko ez dala krediturik eskatu, eta hori badakizue zuek baita. Azkenengo aldiz udaletxe honetan kreditu bat eskatu zen 2010 urtean. 3 milioi eurotakoa. Baina ordudanik ez da kreditu bakar bat bez eskatu. Ez da eskatu. Dau aurreikuspen bat, proiektu ezberdinak egin ahal izeteko. Astensoriak, autobus berriaren 3. fasea jartzeko, baina ez dago ezer eskatu, Maider, azkenengoa Inogal Parsolok eskatu zauen 2010 urtean, ordudanik ez da eskatu. Ez da eskatu. Beste norbaitek hitza nahi du? Bai, zeinek, Maider? A ber, nik ez dut ulertzen, batzordetan hitz egiten dana, plenoetan hitz egiten dana eta prentzan esaten dana. Ez dut ulertzen. Zer dan saltzen ari zaretena, zer dan guri esten ari zaretena, edo zeintzuk dien kontuak. Desde luego, neri espelea jaunak, hor lehena dauena, plantaia honetan, esaten dauena, gure batzordeetan, eta zu esaten zabitzena ez dator bat. Kredituak esatzea ez da txarra, gu ez gabitz esaten hori. Gu esaten ari garena da, ez da batzordeetan ez dugula ezer esaten, anuska hori ez da egia. Ez da egia, irakurri aktak. Eta itorrek esango du, zenba bider esan gauen, desjabetzapenen alde ez gazela. Eta gutxi hau be, atara behar dagoenien aurrera proiektu bat ez da torrela gaur eguneko hirigintzarekin. Eta zuk esaten duzu ez dala egingarria. Ba igual zure ezagupenekin ez da egingarria. Neriekin bai da egingarria. Eta esaten duzunean ez garela serioak Eskurra anderea, hori bai ez dutela onartzen. Zuek bezain serioak garagu. Bukatu duzu, Maider? Beste norbaitek hitza nahi du? Kepa? Eskua daukatzu jasota? Ez. Bale, orduan boskatzera pasatuko gea? Ana? Eba Win? Aurka. Ibona Rupe? Alde. Itxaro? Ez. Amaia Ceciaga? Bai. Gaizka Araña? Ez. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Espeleta? Ez. Victoriano Fuentes? Alde. Ander Garay? Bai. Nerea Hernández? Ez. Juan Ramón Mendieta? Bai. Maider Morras? Ez, Maitane Muñoz? Bai. Aritz Murua? Alde. Fernando Kina? Aurka. Joana Sánchez? Bai. Edurne Unamuno? Bai. Eugenio Uribarren? Eugenio Altabosa, mesedez. Bai. Alde. Kepa Urteaga? Aurka. Aitor Zubiaga? Ez. Mario Barretxena? Alde. Amabi Baiesko eta 9 ezesko. Onartua gelditzen da, 9. proposamena 2021ko araudi plana onartzeko.
2019-2015 legearen 122. Artikuluak xedatutakoari jarraiki, administrazioek urtero araudi plana argitaratuko dute. Sailekin kontsulta egin da eta horiek bereien proposamenak aurkeztu dituzte. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, 2021 araudi plana onartzea. Bigarrena, aipatutako plana udal web orrian erakusgai jartzea. Puntu honetan, norbaitek hitza nahi du? Bai. Bai, Eba? Aurreko araudi planean aurka bozkatu zuen nire taldeak. Ulertzen zuelako proposatzen ziren moldaketak ez zituztela Arrasateko familia langileen beharrei erantzuten. Harrigarriagoa egiten zaigu pandemiaren erdian eta krisi sozial baten murgildurik hainbat moldaketa proposatzea, hainbat arlotan, eta bakarra ez bideratzea adibidez gizarte zerbitzuak malgutzeko. Pandemia batean gaudela aitortzen duzue, kargu publikoek hainbat egin behar digitalki egin ahal izateko araudi organiko aldatuz, eta honekin ados gaude, baina ezin dugu partekatu bizi dugun larrialdi egoera honekin kontsiderazio berdina ez izatea. Beste interbentziorik? Bai, Anuska? Bai, Andrea, bai esan nahi nizuna da, dakizun bezala araudi plan hau onartzen da, baina ez dago itxita urtean zeharra honek izan ditzake barnerapen gehiago, gaikuntza gehiago, eta zuk ikusten badezu, beste proposamen bat izaten badezu, ziur naiz, batzordean askatu daitezkela, egin egituzten proposamenak. Beste norbaitek hitza nahi du? Bai? Hitza hartzen dizutela, Anuska. Ana, bozkatzera pasatuko geha? Eba Buin? Aurka. Ibon Arrupe? Alde. Itxaro Artola? Abstentzioa. Amaia Zeciaga? Bai. Gaizka Eraña? Abstentzioa. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Ezpeleta? Abstentzioa. Victoriano Fuentes? Alde. Ander Garay? Bai. Nerea Hernández? Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta? Alde. Maider Morras? Abstentzioa. Maitane Muñoz? Bai. Aritz Murua? Alde. Fernando Quina? Abstentzioa. Joana Sánchez? Alde. Edurne Unamuno? Bai. Eugenio Uribarren? Alde. Kepa Urteaga? Abstentzioa. Aitor Zubiaga? Abstentzioa. Mario Barretxena? Alde. Amabi Baiesko, 8 abstentzio eta esesko bat. Onartua gelditzen da, 10. puntuan, 260/2020 eta 241/2020 sententzien berri ematea eta proposatzea baliogabetzea udalbatzak hartutako erabakia. Auzien Donostiako bigarren epaitegiak 2 epai eman ditu. 260/2020 epaia eta 241/2020 epaia. Honetxi egiten dutenak ELA sindikatuak jarritako administrazioarekiko auzi errekurtzea. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, berri ematea 260/2020 judizio autoarena zeinak 2019ko urteko lanpostuen zerrenda eta dagokion aldaketa eta 2019ko plantilla organikoa, baita 2019ko lan eskaintza publikoa eta haren bigarren lusapena ere, baliogabetzen dituen. Hala nola, 241/2020 zenbakidun judizioaren berri ematea, zeinak 2020 urterako lanpostuen zerrenda baliogabetzen duen. Bigarrena, adieraztea epaitzak honako jasotzen duela. Baliogabetu egiten dira eta prozesua negoziazioaren aurreko unera atzera eraman behar da,
aurkaratutako lanpostuen zerrenda eta aurrekontuko plantilla eta edo laneskintza publikoa benetako negoziazio baten mende jartzeko. Eta ebazpen honen aurkako ondorengo ebazpenak deusestatuko dira. Eta ordainsarien arteko aldeak sortzen badira, preskribatutako 4 urtetara kondenatuko da administrazioa. 3. Baliogabetzea 2019ko abenduaren 3ko osoko bilkuraren erabakia. 2020 urteko lanpostuen zerrenda onartzen duenari dagokionez. 4. Jakinaraztea erabaki hau alderdi demandatzaileari eta Donostiako administrazioarekiko auzien 2. zenbakiko epaitegiari. 5. Argitaratzea akordio hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Interbentzioak? Bueno, interbentziorik ez baldin badago onartutzat ematen dugu, 11. puntuan, ELA sindikatuak 2021 baterako lanpostuen zerrendaren hasierako onarpenari aurkeztutako alegazioa. ELA sindikatuaren ordezkariak alegazio idatzia aurkeztu du 2021 baterako lanpostuen zerrendaren hasierako onarpenaren aurka. Idatzi horretan eskatzen du 2018ko azaroan indarrean zegoen lanpostuen zerrendari negoziatutako lanpostuak soilik aldatzearen emaitza izatea 2021 bateko lanpostuen zerrenda zehazki. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, onartzea ELA sindikatuaren ordezkariak aurkeztutako alegazioak. 2. Onartzea 2021 bateko lanpostuen zerrenda 2018 urteari dagokionari aipatutako aldaketak bakarrik sartuz eta 2020ko azaroaren 19ko negoziazio mahaian negoziatu zirenak. 3. Jakinaraztea akordio alderdi alegatzaileari. 4. Argitaratzea erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Interbentzioak? Ez, interbentzioak ez badaude onartutzat ematen dugu. Txoin. Bai, Maider? Ez, bozketara biratu nahi dugu. Ez barkatu, alde. Bozketara pasatzea? Ez barkatu, onartutzat hartzen da, bai. Bale, onartutzat hartzen dugu. 12. puntuan, 2020ko urtarrilaren bateko populazio zifra ofizialaren berri ematea. Berri ematea da, 13. puntuan alkatearen ebazpenen berri emateak ere hor dauzkazue, eta 14. puntuan galde erantzunak. Galde erantzunen atala, bai Anuska? Suposatzen dut hemen guztio gauden inguruan jakingo dezutela ni zertaz hitz egin nahi du lehenengoko puntu honetan. Lehenengoko puntu honetan udal gobernu moduan adierazten nahi dugu gure babesa Arrasateko udaleko langilego talde bati, udaltzaingoi, zuzenean, zeren eta, aste bukar honetan egon dira bai pegatina batzuk non alkatearen, udaltzainburuaren eta ertzainaren aurkasoa zen pegatina batzuk, pintaketa batzuk udaletxeko langilego talde baten aurka, kartel ezberdinak, gukatzo publikoki, udal gobernuak atzo publikoki gure gaitzespen atara genuen gainera ere, egia esan guretzako sinestezina da aurreko astebukaren ere bai alderdi sozialistaren eta EAJaren egoitzetan izan genituen pintaketa batzuk. Astebukara honetan izan ditugu berriz bai pintaketa pegatina hauek eta benetan ulergaitza egiten zaiguna da eta horregatik gure babes osoa adierazi nahi dugu Arrasateko udal langile talde honi. Non udal langile talde honek egiten duena da azken finean pandemia gogor eta bortitz honetan, beraiei tokatzen zaiena da, bai osasun eta bai segurtasun neurriak betetzea. Eta bai, gure oharrean atzo esaten genuen bezala, eta gaur ere publikoki izan nahi dut ez, batez ere, oposizioari zuen babesa eskatzera nator, bai udalangileagoari eta bai bat eta beste hau da bai alderdi sozialistari eta gurekiko. Ez dugu jaso bi aste hauetan ez zuen mezurik, zuen deirik, ezer. Eta bai, uste dut, momentua dela ez, zuen aldetik pixkat, babes hori gurekiko adierazteko eta eskertuko genuela, benetan zintzotasunez dinot, eskertuko genuela, eta baita ere, uste dut ja ordua dela baita, zuen aldetik baita, eta orain dukazute aukera paregabea, gaitzestu dezazuten oposizioko jaun Andreok,
Arrasaten astebuko honetako egon diren pegatina, kartel, pintaketa guzti honen inguruan. Besterik ez, mila esker. Beste interventiorik? Bai, Maider? Bai, pena da, ezta? Pena da, azkenengo aldiz hitz egin gauenien honetaz, ez? Eta bizikidetzan hitz egin zanean gai honetaz, Anuska edo Eskurra andereak argi esan zuen gai hau hobe dela tratatzea batzordean, ez? Beste gai asko bezala, ezta? Bizikidetzaren ingurukoak, ez? Egia esan da gaur goizean egon naiz ni udaltzainburuarekin hitz egiten gai honetaz, baina gai hau hemen gazen guztiok, pantaila honetan gazen guztiok, ezin dugu hausnarketa simple hori egin. Hau da, herri honetan pandemiaren inguruan azkenengo 10-12 hilabeteetan gertatzen ari denaren inguruan udal gobernuak hausnarketa bat egin du, ia zergaitik ematen diren horrelako erreakzioak, hitz egin du gazteriarekin, hitz egin du udaltzainburuarekin, landu du gai hau mahai baten inguruan, ikusi du gazteria etortzen dana adibidez ostegunetan unibertsitatetik, nola dabilen, gazteria da bakarra eragiten duena pandemiaren inguruko konportamentu, esan nahi duzue, zuek biktima batzuk zariela, eta gure babesa nahi duzuela. Guk berriz eskatzen dugu mahai bat, eskatzen dugu bizikidetzaren inguruan eztabaida zintzo bat, eta ez duguna onartuko da gure gainean iztea, edo gure garanako erantzunkizunik iztea, hausnarketa askoz ere sakonabeagoa behar duen gai baten. Ez dakit nola, ez daukagunez komunikaziorik, ez dakigu noiz arte edo noraino daukazuen informazioa pegatina horreik nondik datozen, zergaitik gertatzen ari dan hori, udaltzainaren jarrera zein dan, nola jasaten duen udaltzaingoak berarekiko eraso horiek, hori nun landu behar dugu. Ze uste dut, gure lana, hemen gazen guztion lana hori dala, eta ez hainbeste batak besteari esatea sentitzen dut gertatzen zaizuna zuri. Uste dut hori baino askoz ere sakonagoa dala. Daroiagu 12 hilabete eskatzen mahai bat, krisi mahai bat osasunaren inguruan, eta nola ez dan komunikazio geri gertatzen, eta nola ez diren gai hauek lantzen, gauzen tokian. Anuska? Bai, pare bat puntualizazio Maider. Nik inundik inora, gainera grabatuta geratuko da, nik ez dut ezer esan gazteriaren inguruan. Nik ez dut hori ezarraipatu, nik esan duten bakarra da, ez dut ezarraipatu, nik ez dut inortaz hitz egin, nik ez dut inor seinalatu, nik esan dudana da EAJ eta Alderdi Sozialistak aurreko astebukaeran pintaketa bat izan genitzula gure egoitzetan, eta hori da dato, hori da horrela, eta astebukara honetan, herri honetan egon direla pegatina batzuk, kartelak eta pintaketak. Hori izatera bakarrik etorri naiz. Eta hausnarketa bat egin dezakegula eta egingo degula bizikidetzera eta hortan egongo garela, noski baietz, baina soilik, EAJ bezala guk eskertuko genuke, zuk esaten duzu zuetzako oso simplea dela, ez dala insimplea gaia, eta hausnarketa gehiago beharko lukela noski baietz, baina guk zintzotasunik eskatzera gatozena da, zuen babesa, uste eta Alderdi Sozialista ere bat egingo duela gurekin. Guretako behintzat horrek, eta uste dut, konbidentziako herri honetan lagunduko lukeela, EH Bilduk esatea EAJ-ari eta Alderdi Sozialistari. Gaitzasten ditugu zuen egoitzetan egindako pintaketak, gaizki daude, ez dakin nork egin duen, baina berdin zait, arrazoia, gauza da, pintaketa horiek gaizki daudela. Pegatina batzuk, alkatearen, udaltzainburuaren eta ertzainaren aurpegiarekin herrian zer, hori eraso bada, eta gaizki dago, eta pintaketak
udaleko langile talde baten aurka, gaizki dago, bakarrik eskatzen ari gara hori. Babes bat, lanketa bat, hausnarketa bat egingo dugu, baina guk eskatzen duguna da esatea, hori, bitz, dira, gaizki dago, gure babesa EAJ-ari, alderdi sozialistari, hori da, hori, besterik ez, eta ez dut hori entzuten zuen ahotsetik gaur ere ez, eta hori eskatzera datoz, mila esker. Joana? Bai, atzaldeon guztioi, eta, lehenengo gauzia, Eba, ongietorri eta, ikusiko gaz. Eta, bakarrik esatia esan, hori, Anuskaren hitzekin, guztiz ados gaudela, eta eskatzen daben Anuskabe ez dela ezebez baizik, eta danon laguntza o bentsat ulertzia gauzak, ez? Eta hori bakarrik da esatia. Beste interbentziorik badago? Bai, Kepa? Kepa, zaizu entzuten mikrofonoa daukazulako itxu? Barkatu. Eraso bat zer dan eta zer ez dan erabakitzeko edo bakoitzaren percepzioa desberdina izan daiteke. Argazki publiko batek eukidetzaken eraso percepzioak zuriak batzuk dira. Baina horretaz aparte, Maiderrek oso argi esan dizu eta zuek mai gainean jarritako adibidea jarri dutzu. Bizikidetza mailan landu beharreko gai bat da, eta bizikidetzan landuko da. Hori da esan dizuna. Eta berriro be, 1000 aldiz esan dezake zuzuria, eta Maiderrek berriro be esan dezake. Bizikidetzan lantzeko gai bat da. Horraino, ez dugu ezer gehiago esateko. Eba? Bai, ni esatea ados nagoela Maiderrek esan dauenarekin, gai honek sakonera asko daukala, eta hausnarketa sakon bat merezi dauela itxia, eta horregatik ikusten dut mai bat eratzea edo bizikidetza mailan jorratzeko gai badala. Joseba? Joseba, mikrofonoa mesedez piztu. Bai, arratsaldeon. Aurreko baten ezoingo batzukiko pintaketak baizik eta aurreko pintaketa batzuen arira, Patxi Ruiz presoa goze greban zauen garaia aretan, azaldu zen pintada zuen batzokian Patxi Sos jartzen zauena. Eta haren pintadaren arira, minera sartu barek, zuek sartu zinaten pintadarekin, eta atal zineten bai komunikatu bat, eta oinango antzerako liskar baten sartu ginen. Eta orduan be, bizikidetza batzordea erun ginoan gaia, eta bizikidetza batzordean nahiko garbi geratu zen, gai hauek han landu behar diela. Gai hauek, bizikidetza batzordea sortu dela precisamente hortarako. Gai hauek han lantzeko eta gure arteko bizikidetza hobetzeko bitarteko moduan. Eta zuk ekartzia plenora gurekin aldez aurretik ezer esan barek, baizik eta bakarrik komunikabidetatik, eta gurekin ezer komunikatu barek, parez pare, eta esan barek, zuek hau daukogu, eta hau nahiko ginuke, eta hau ingeike, edo ezin geikein, eta botatzea pleno baten, como arma arrojadiza, guri konpromiso baten hartzeko helburuarekin, da bizikidetzaren kontra joatea. Eta bizikidetza batzua sortu baldin badugu da, precisamente olako egoerak ez gertatzeko. Guk inbiar duguna da, bizikidetzan gai hauek landu, eta plenora ekarri landuta. Bizikidetzan adostasunez gai hauek landuta. Eta ez dutuzten bidezkoa danik, eta ja bigarren aldia da, goza berdina gertatzen da Anuska, berri dobe, demonekin etortzia ona. Ze, zuek ekartzen duzuen moduan gaiak, guk be badauzkagu gai asko. Bizikidetzaren kontra doiaztenak, eta guk ez dugunak ekartzen pleno guztietara. Guk be, zuen moduan, badauzkagu gaiak salatzeko. Gaur bertan gertatu da sententzia bat oso grabia. Baina guk ez dugu ekartzen ona zuen plazamentu bat itxera. Ez. Horregaitxek eskatzen dutzut, 3. batez egoteko. Eta 3. bat gertatzen balima da, eta 3. baten pintadak itxemotzu batzokian, lehenko landuko dugu bizikidetzan, eta erokarriko dugu plenora, adostasun batekin, eta gaiak landuta. Gero arte. Bai, Anuska? Bai, soilik esatea,
zuek ere galderroguetan, gainera aurreko plenoan gogorarazten dizu beste sententzia bat egon zan, eta horren inguruan zuzenean galdetzen diguzute, eta guk aldegunean gure erantzune ematen dugu. Noski bizikaritzako taldean landuko dala. Soilik gatozena da babes bat sortzen. Lanketa sakon bat egingo dala, eta bizikaritzaren maila jorratuko degula. Soilik etorri gara, eta hasieran esan dut, batez ere gure babes adierazte da udal talde langile bateri, non batez ere udaltzaingoak izan dira kasu honetan erasotuak. Pintaketa horiekin. Eta ikusten dut, gaiak ez duela gehiago ematen, eta agian, eta benetan, dei bat, WhatsApp bat, mezu bat, hortaz hitz egiten ara gara, ze Morros Andrea esaten dirazu ez daukagula komunikazioarek. Morros Andrea, benetan, ez dut hemen gaiak araupegiratu nahi, baina zuketan hitz egiten dugu telefono. Zuetako askorekin beste erlazio mota bat daukagula. Hori da. Da, errespetuko eta sentimentuzko gai bat bakarrik esatea, ezue, da, sentitzen dut pintaketak, bentsat hori bakarrik eskatzen ari ginen, Bizikiretza mailan jorratuko dugu, eta koste naiz, Joseba, zuk bide horri heltzeko prest zaudela, mila esker. Kepa? Bai, Anuska, erantzun bat eskatzen zinun, eta erantzun bat eman zaizu. Bai, ala ez, bai, ez da, ez dago zetan buelta gehiago eman behar. Besterik? Nolago? Ez? Bueno, eskerrik asko danoi eta... Txoi. Maiderrek dauke eskatuta hitza. Ontsen galdetu dut besterik eta hola nindezu buruakin, baina, Maider. Ez, bukatzeko, gai hau sakona da eta nire kideekin bat nator. Baina, atara nahi nauen baita beste gai bat, dala aste honetan ataradan Alde Zaharreko zuntz optikoaren inguruko hausnarketa bat, non herrixa apur bat edo akademiak mugitu dien, horren inguruan ez dugu jaso inolako feedbackik, ez? Itxuraz komunikazioa daukagu, baina egin zen baterakoa, orduan hemen bai guk hausnarketa publiko bat egin nahiko genukeela, bai? Guk bere garaian eta hauteskunde garaian Kobulebarrarekin batera eta bus geltokia eta bidegorria eta peatonalizazioarekin batera hausnartuta genuen zuntz optikoa derrigorrezkoa dela Alde Zaharrean. Gai ezberdinengatik, ez? Alde batetik ez da oso logikoa edo oso kontrakorra da esatea alde batetik Alde Zaharra berpiztu nahi dela, baina zuntz optikoa ez dela sartu nahi, ez da? Eta guk adibidez esan genuenean hauteskunde garaian zuntz optikoa sartuko genuela Alde Zaharrean, bai Arrupe jauna 2019an agertu zan esaten zuntz optikoa sartu zala. Baina garaio ikusi da 2 urte pasatu direla eta hori ez dela zuen intentzioa. Orduan, guk honen aurrian bai eskatzen dugula, uste dugu urgentia dela, arrakala bat sortzen ari dela Alde Zaharreko herritar komertziante eta hosteleriekin, derrigorrezkoa dela zuntz optikoa sartzea, ja? Ez itxoitea perrari ze posible da, esan dugu zue ez dela posible, perrari itxoiten ari garela, eta bestia, baina ez, posible da. Orduan, eskatzen duguna da publikoki esatea noiz, ze bestela, geldituko jaku Alde Zaharra dauena baino pobriagoa, eta, karo, uste dugu irtenbidea ez dela enpresa bat kontratatzea, non bere zerbitzuak dien oso garestiak eta jenteak ezin dituen ordaindu. Azken finean, uste dugu Alde Zaharra hiltzen dabilela eta zuek hori ikusita beste aldera begiratzen ari zariela. Ez dago zentzurik lokalak hartzia eta ipintzia proiektuak edo balizko proiektuak kanpuan perrak eta zuntz optikoa ez dauenean, nor izango da kapasa inbertitzeko Alde Zaharreko lokal baten edo Alde Zaharreko etxe bizitza baten zuntz optikoa eukibarik gaur egun,
pandemiak erakutsi digunarekin, eta honekin bat gatoz Alde Zaharreko akademiek edo mugimendu horrek eskatzen duenarekin, eta bai eskatzen dugula horrei erantzun bat. Anuska? Bai, gai honen inguruan, Maider, uste zuk ere jakinaren gainean egongo zarela. Badakizuna da, zer gertatzen da, Narrasateko parte zarreana da, daukagu, zer bat, egon dela, 30 urtetan ezaion aldu, eta non zuntzoptiko egoteko parte zarrian, soterra izan behar da. Baina perraren berrikusketa honek, non espero degun, martxan jarriko dela aldan eta lehen bailen, horrek emango dago aukera, optikoa sartzeko parte zarrian, eta ez era soterrauan. Eta guk ere bat gatoz, zentroak Alde Zaharreak berdauela zuntz optiko ganorazko bat, eta horretan lanketa batetan ari gara. Eta suposatzen dut, batzordean gai honetaz hitz egin dela, eta hitz egiten jarriko dezutela. Maider, baina ez da gaia non guk ez dugu nahi, ez, ezke gaur-gaurkoz daukagun perrakin ez du permititzen soterraua izan bada bai ala ez, eta gertatzen dena da, telefoniako enpresantzako, zuntz optikoa soterraua joatea oso garesti izaten da, eta horregatik ez dago, beraien aldetik eskaintzarik. Baroinain, per berriarekin, hori errezagoan bihurtuko da, eta espero dugu, izatea zuntz optiko erakargarri bat izatea parte zarrentzako pertsona guztientzako. Orduan ez daigun mezuak nahaztu. Mesua izan da per berria non 30 urtetan inork ez dion hartu, guk honi eskua sartu diogu, eta hau posible izango da, legealdi honetan posible izango da, Arrasateko erdigunean zuntz optiko ganorazko bat egotea bizilagun guztientzako, eta negozio guztientzako. Bai, Maider? Legealdi honetan? Hau da, 2023 baino lehenago? Ez dituzue beste aukera batzuk landu? Kepa? Gauzatxo bat, Anuska, zuetzarra konturatzen edo ezarete konturatzen erdigunean bizi, esango dut, garen ni bertan bizi naizelako, zuen zinegotzi beste batzu moduan, lan egiten duten eta komertzioak dituzten pertsonek soluzio bat behar dutela orain, ez perra bukatzen danean, provisionalki ahalbidetu daitezke moduak zuntz optikoa esartzeko, era definitiboan, nola jarri behar den, erabaki arte. Beste leku askotan horrela eginda, Benazken eginda, Kasko Historikoan eginda, Santiago de Compostelan eginda, Toledon eginda, leku askotan eginda. Baina Arrasaten ez daukogu aukera hori. Hirigintza zinegotziak, orain dela 2 urte, maiatzean, 2019ko maiatzean esan zuen, jarri egingo zela. Bere deklarazioak horiek izan zian, jarri egingo zela. Beste zinegotzi bat, OZM eramaten zuen zinegotzia gaur egun ez dauena udalbatza honetan, proiektutzat ematen zuen udaletxea enpresa moduan eratuko zala zerbitzu hori emateko. Egin dituzue, hainbat eta hainbat pentzaldi honen arira, eta publikoki esan dituzue, zu zeuk, Anuska, publikoki, etzenuen ezer esateko zuntz optikoari buruz orain dela urte terdiko elkarrizketa batetan, hori bai, wifi-xa jarriko zinutela plazan, jendia konektatuta egoteko, baina zuek konturatzen zarete pandemia garai batetan, erdialdean bizi lan eta bizira duten batzuk, eta garen batzuk ezin dugula lanik egin. Imaginatzen dut, Donostin kriston katxarrua eukiko zuela, kriston potentzia pila bat, baina Arrasaten, erdialdean dauz lau kale gutxienez, erdialdean, ezin duguna bi konexio batera euki etxe bakoitzean. Imaginau ezazu, akademiak, hemen dauden lau akademia, lau negozio, jende pilo bat daukatenak, ezin dutela euren lana egin.
Lau negozio, wifi, zuntz optiko barik ezin dutela lanik egin. Eta hori egunero gertatzen da erdialde honetan. Orduan, esaten baldin baduzue lanean zabiltzatela perrari buruz ibiliko zare. Ze plataforma hau, akademien plataforma hau, uste beste izen badokola oin gaur egun zuntz 2021, audientzia eskatu indizue, eta oindik ez daukie, bazera bideratu dezue. Bazera bideratu duzue. Jende hori, zuen gana etorri da, zuek eurak entzuteko, eta ez dituzue entzun, zuzenean Mariari eskatu intzioten milaren bitartez, eta bazera bideratu dituzue. Jende horrek arazo bat dauko gaur egun. Urrengo urtean agian akademia horiek erdigunetik alde inbarko dute, ezin dutelako lan. Zenbat dendak ezingo duten jarraitu euren lana egiten, euren salmentak internet bidez egiten, ez daukatelako mediorik. Zuntz optikoa ez dagoelako. Ez zarete konturatzen, segurazki zuek, zuen etxietan eta zuen negozioetan, zuntz optikoa eukiko duzuelako. Baina nor dauzkezue zinegotzi batzuk, zuen partidokuak, lan eta bizi egiten dutela erdialdean. Eta horiek esango dutzue zelako arazoak dauden konexioarekin. Zelako arazo potoloak dauden konexioarekin. Pandemia garaian egon garen bitartean, etxe batean 4 pertsona lanien, 2 eskolan, nire kasua 2 eskolan eta 2 lanien, eta ezinezkoa zan, baina hori bai, etxe santu honetan jarri egin zan, zuntz optikoa. Akordantzen zarete, zuek jarri zenuten. Zuek bai. Eta etxe santu honetan lana egiten duten danak bai. Eta hemen bizi garenak ez. Ze gaude, lehenengo mailako biztanleak eta bigarren mailako biztanleekin? Ez. Zuek zuen alternatiba airezko zuntz ez optiko hori ekartzea da, nun frogatuta ez dauen efektiboa danik, eta efektibotasuna nahiko, holan, komila tartean utziko dugun, baina garestitasuna oso frogatuta dago. Euren prezioak, imaginatzen dut, ikusiko zenituztela. Nik ikusi ditut, nire etxera ailegatu da propaganda. Ikusi ditut, eta zen olako prezioak, ze gertatzen da, ze egin behar dugu hemengo bizilagune eta langileok eta komertzioak, bigarren internet linea bat kontratatu zuntz optikoa euki izateko, hori da zuek ematen diguzuen alternatiba herritarroi? Hori alda. Zuen alternatiba izan inberko zan, ahalbidetzea, orain, provisionalki, zuntz optikoa jarri alizatea perra aurrera ematen duzuen bitartian. Eta hori, borondate gauza da. Perra, definitiboki bukatu arte, 2000 eta ez dakiz zenbagarren urtean izango dala, porque badakigu epeak nolakoak dian, gero Eusko Jaurlaritzara joango da, gero bueltatuko da, eta joan eta etorri horietan, agian joango zaizkigu 2 edo 3 urte. 2 edo 3 urte, ez legealdia bukatu baino lehen nao, Zu oso optimista ikusten zaitutan euska, baina ez da horrela, Ez da horrela. Eta bitartean, hemen gaudenak, hemen bizi garenak eta hemen lan egiten dugunak ez daukagu aukera hori. Orduan, egin beharko zenuketena, izango zen, hartu eta ahalbidetu provisionalki. Eta horretan lanian jarri beharko zinatekete. Horretan lanian. Eta bitartean, hirigintza batzordea eta hirigintzako zinegotzia hor dau perran jarraitzen, lanian jarraitu dezala. Baina bitartean albidetu laike. Borondate gauza bada, zuek udaletxe honetan jarri zenutelako. Eta borondate euki zenutelako udaletxe honetan jartzeko. Orduan, ez hartu tontotzat, hemen bizi garenak eta hemen lan egiten dugunak, esanez, ezinezkoa dala, eta perrak ez duela albidetzen. Jarri medioak, jendeak boskatu zaituzte medioa jartzeko, ez eskusak emateko. Medioa jartzeko eta arazoa konpontzeko. Hori da egin behar duzuena. Beste guztia, barkatu, baina da erretorika. Eta hemen, prentxarako titularra oso erresa da. Udal gobernuak ez du nahi ahalbidetu zuntz optikoa egotea alde zaharrean eurak erabaki arte. Hori da titularra. Eta bestela, demostraidazu, ez tala horrela. Demostratu. Ahalbidetu ezazue provisionalki. Eskerrik asko. Anduska, bai. Bai, zole gauza bat esan talde batetik udaletxe honetan bilerak eskatzen duten herritarrei
ematen zaie betik aukera hori eta bilera hori izango da, izango da. Eta bai, oinarte betik isiltzen naiz, eta inoiz ez dut ezer esaten, baina benetan errespetua eskatu nahi dizut, ze badakit ni eta ni bezala hemen gaudela zinegotzi batzuk arrasaten bizi ez garenak, baina legeak horrela dio eta ni naiz eta ni arrasateko izanik aukera dukat zinegotzi izateko arrasaten, eta zu bezala hemen zaudete beste pertsona batzuk arrasatearrak ezaretenak eta arrasaten bizita baita dukazutela aukera hemen izateko. Ni guztiok errespetuz tratatzen zaituzte, uste dut guztio dauzkagula gure naia eta gure burua da arrasatearen alde lan egitea, eta hori izan da nirea duela bastutik zinegotzi. Orduan bai eskatuko dizu mesedez, horrelako komentarioak lehena eta azken izan dadila. Orain arte isilik egon naiz, baina hau benetan kepa, ja nahikoa da. Ni daukat eskubide berdina, zu daukazen berdina, arrasaten zinegotzi izateko. Eta nire helburua da, eta zurea ziur nago baita dela, arrasatearen alde lan egiteko. Besterik ez. Ander? Bai, bueno, zelankepa ikusetan jakon pila bat nun bizidan bakoitza, bai, hemen justo gaz bizok erdialdian bizi garena. Bai, eta sufriru gauena. Ni de hecho denda bat eukin hauen, 2008tik, eta ja gara hortan bebai fibra optika ez egotia sufritzen zan. Eta bai, gobernu honen naia eta lana, eta nik esan dike lana, da fibra optika hori egotia erdialdean. Hori da realidade bat. Eta horregatik aukera ezberdinak lantzen gabiz. Eta batzuk ja, zuk esan duzun moduan, alegin dugara jartzen, alik eta azkarren egoteko. Hori lehenengo gauza, ez? Hemen gaz, bi pertsona baitza, aldezarrian bigarrena. Eta bigarren gauza, nik eskerrak eman nahi datzatan euskari, eta baita maitaneri, arrasaten ez bizita, arrasatearen gaitzik lan nahi daubilako itxea. Utot, izugarrizko meritua dela hori, arrasatean bizigabe, eta arrasatean guztien gatik lan nahi daubilako. Benetan eskerrik asko. Kepa? Anuska, zuk errespetua eskatzen didazu gai horren arira, baina bi aldiz aipatu zaitu dalako, ez da? Aurreko plenoan, eta honetan, zenbat alditan aipatu doztazu aber nun bizi nazen? Pandemia garaian nun bizi izan naizen ez ikusteko gauzak ze gertatzen zan eta zer egiten zen biltzaten arrasaten. Horregatik jartzen zaitute ejemplu gisa, eta zu badakizu horregatik dala. Zu azkarra zare eta lehenengoan harrapatuko zinon. Eta gainera, gure artean berbaitzen dugunean, honetaz baino gehiagotan berbain gau. Ez da eskubide gauza bat. Da, zuk hori esan doztazu baino gehiagotan, aber nun bizina zen, aurreko plenuan adibidez, eta horri erantzun notzun. Eta gaur berriro horregatik aipatu dut. Zu bi aldiz aipatu duzu, eta ni beste bi. Baina ez da gaia hori, ez bota beste alde batera, zuntz optikoaz berbetan hasi gare, interesatzen baldin jatzu, gauz pertsonaletaz berbaitzea bukatzen danean, kaina bat ezin dugu hartu, tabernak itxita egongo dira, baina hartuko kaina eta berbaingo gauza pertsonaletaz. Baina hemen herritarren gauzetaz berbetan gabiltz eta zuntz optikoari buruz gabiltz. Eta esaten dozunean, emango jakiela audientzia, esaten dizut, espreski, dakialako, horrela esan digutelako, eta nei espreski zuzenean esan didatelako, eskatu indutela eta bideratu zeiela bazera. Urgentziazkoa eskatu zuten, beharra zeukatela, eta horregatik gure gana etorri zian, zuek etzin dietelako audientzia emun. Horregatik dakigu, ez digute eman, deitu indu, eta geixo esangotzut, gure zinegotzia Aitor, bajatu inzane alkatetzara, eskatuz, eta bazera bideratu zitzaien zuntz optiko edo zuntz 2021 kide hauei. Honetaz berbetan gabiltza, ez bideratu zuri interesatzen zaizun lekura. Vale? Maider? Bai, hemen norbera nun bizi dan edo ez dan bizi, norberak ikusiko da, bere herria ezagutzen duen edo ez duen ezagutzen, ez da errespetu kontua edo ez. Errespetua danok sorgara bata bestiei, sartu pertsonalki, baina noski hor Amaia eta Ander bizi dien bezala, beste batzuk aldezarrien dauko negozioak ero bizi zen gare edo bizi gare, eta daukagun arazoak zuntz optikoarekin. Baina bai gureko nauke esatia, importantia dala, bizi hemen, bizi Donostin, bizi Antzuolan, ero bizi Aizarna Zabalen, memoria historiko bat badauela udaletxe honetan.
Eta udaletxe honetan, gure legislaturan, proiektu bat zauen zutz optikoa sartzeko Alde Zaharrean. Eta proiektu hori kajoian sartu zen. Eta horregaitik guk berriz ere, hauteskunde garaian, nahi genuen kanpora ateratzea. Uste dugulako, azkenian eta gainera, legeak lan esaten dauelako, oinarrizko eskubide bat bihurtu dela. Zer gertatzen ari da? Arrakala bat sortzen ari da Alde Zaharrean bizi eta lan egiten duten artean eta bestien artean. Eta hori da gaia, ez bakoitzan nun bizidan. Orduan, gero, esatia Alde Zaharra, ostalaritza, merkataritza, ez doia inora berez espaldin badaukie beste zonaldetako eskubide berdinak. Eta hortara zoien gaia. Azal fina daukotzu, benetan, Beste interbentziorik? Bai, Joseba? Bai, gai ez aldatuta. Horreko plenuan, eta horren pleguen onarpenaren inguruan, ekarri zinuten pleguen zirriborro bat, praktikamente erdera utxez eta zerbait itzulita. Zukanduzka, esan zinuan, udaletxiak euskararen erabilera sustatzen dauela, asko sustatzen dauela, komprometitu dauela, oso komprometitu dauela. Adibide haura bertan zan kontraesan horren adibide argiena, ze pleguak erdera sortuta zaren, eta zuk esan zinuan itzultzailea bajan egon zalako, ezin izan zinutela guztiz itzuli. Eta, hori da, bertan kontraesan handi bat, ze erdera sortzen balima da, euskararen erabilaren sustapena nekezin leike. Baina, horren arira esan zinuan zuk hitzezitz, Anuska, urrengo plenorako ekarriko zinuala euskararen erabileraren inguruko datuak, informazioak, txostenak, irigintza zer ditzen da zer ez da ben ditzen, ez dakit, ni nahi zoen gaur azkena berbaitzen, ja Mariak plenua bukatutzat emuteko gogoa zaukan, hartu dotitza holan, eta zuk ez tozu hitzik ezten horren inguruan ez ebez, beste batzutan oso harin ibiltze zara, eta inguruan ez dakit. Arrazoi daukatzu, Egiza da, nik esan nahuela karriko nahuela planoetara. Ikusten dozula, ez tote karri, txostena eskatuta daukat, nazgo gorerazi eskatzeko txostena eta kartzeko, eskatuta da urrengoko unian bertan. Ez bada urrengoko plenora, komprometitzen az lehen bailen, helaraziko dotzuetara guztioi, Barkatu Joseba, arrazoia daukatzu, arrazoia. Besterik? Segiz esan presa ez daukate, Joseba, presarik, norbaitxek aldera gehiago egin gure bada, total, orduan, eman diezaiokete amaiera plenoari, lagatze ez da zuen? Orduan, gaurko plenoari amaiera emango diogu, eskerrik asko da noi.